antzerkiarekin bizi ginen erdan mundu batean, hemen gauden badakigu Bilbo zela. Erdalduna eta Euskaldun bakarra bazin zela, hori ez di, gauzak exageratzen ez da. Baina, guztiz posiblea zen Bilbo bizitzea eta Euskararen berri ez izatea. Hori zen panorama zen, ikusi dezagun gaino panorama ezberdina da. Eta lehen agerpena eta oso almentzoa, oso potentea izan zen, dudarik gabe hori maskara da. Eta hien artean Mikelek goratu ditugu hainbat lan, nik bereziki, hien artean bereziki goratzen dut hori arrizko aresti hau. Izan zen bera aiala antzukian ikusi goratzen dut hori jarraian elkarrezketa bat egin genio txondorio gratikako aresti zera agarrunari eta berak ez zuen benetan emozionatu da, eske iruditu zeite papien gertan zela. Eta gero, izan zen benetan, eta gero maskaradak ekarri zuena nik uste dut gainera izan zen kalitatea, benetako kalitatea, parametro estandarrak eta kalitatezkoak kalitate itzela nik uste dut kasu askotan antzerkiari eta gainera euskara zen eta gainera euskara doktorean, euskara landuan, euskara batuan eta ahoskera, guztia zen eta planteamendu eszenikoa guztia zen benetan luku bat gaietarako. Gero beste nola esan, oraingo panorama ordea igual desberdina da eta ez panorama eszenikoa, baizik eta panorama soziologikoa. Aurreztiko jornalietan ikusi genuen antzerki amateur bat eta baina uste gabe zen monologo bat eta angotipoak nafarra zen. Ezaten zuen gaur egun ez zailona galdetu behar jendeari euskalduna den edo ez den baizik eta zenbat urte dituzu. Adina galdetuta badakizu seguru euskalduna dela, berak ezaten zuen. 30 urtetik berako mundu guztiak ikasi du euskeraz gehiago edo gutxiago. Eta hori errealitate bat da. Eta hori guzti dut, hanek esaten zuenaren arira, instituzioak ez direla konturatu horretaz eta egiazko panorama da horrelakoa. Bat jaialdian, komentatzen nion Aliziari behin, pasan urtean ez bestean ez da, horretzen zara. Nola oso nabarmena zen, publikoaren artean, ikusleen artean, emanaldia horretik edo gero, guztiek hitz egiten zutela euskeraz. Oso normala zen zure inguruan, jendea entzutea pita-pita. Batek gaztelaniaz hitz egin zuen, denok dakigulako, bai eta erabiltzen dugulako ere bai. Baina oso nabarmena zen, benetan, ikusle beren artean hitz egiten zutela euskeraz. Eta hori ez da bat ikerketa soziologikoa egina ez da, baina, kulturako hizkuntza euskera da gure artean nik uste dut. Izan da, denbora askoan, eta faktore denok dakigunez, gaztelania. Baina gaur egun nik uste dut sorkuntza eta interesgarria, bai antzerkian, literaturan eta bar, euskeraz sortzen dira. Eta gaztelaniazko panorama badakingu, zelakoa den Espainiako panorama pobretua, sortzen dira oso gauza pobreak. Eta hori beretan astakeria bat izan daiteke holan esatea, espero ez publikatzea ino, baina nire percepzio personala bat eta hori benetan. Ikusi berri dugu Macbeth ziztrinda peinagarri bat, benetan negargarri bat, Los Macbeth hor arriaga, Kriston dirutxarekin Zentro Dramatiko Nazionalen eskutik, eta benetan izan da, benetan penagarria eta zabatzeko modukoa. Eta bero badira ordea, eta bat tortzeak, baina nint kultura ofiziala Espainian azken urteotan, azken hamarkadetan doa, mandan bera bere baitan gozo egonda eta holan bertan gozo bizi dela. Euskarazko kulturaren kasuan ordea sortzen da, nola esan, frankismoarekin sortzen zen, zapalduta bizitzeak ekartzen dizu gehiago alegintzea, eta hor sortzen dira gauzak. Eta horreko, garaietako panorama maskara da, gaur egun panorama soziologikoa, eta tartean sortu zen, ez da moneta Bilbon ere, hori teatro imaginario delakoa, antzerkiola imaginarioa, eta haiek ere, benetan
euskarazko militanteak ziren eta beste estetika aldetik eta planteamenduen aldetik oso iraultzaileak eta oso aurreratuak, ez da. Gero, desain egin zen talde leherkorra zelako denoktatik eta handik sortu ziren sortzaile pilo bat ere, Carpanterinkus lanez, David Rocina, Berutxa, ez dakitzen hitzen asko hitzen zirenan, eta haiek ere sortu dituzte gero, euskarazko sorkuntza oso interesgarria. Gero, badago beste kontu bat hori bat, euskarazko lanaldiekin ezin dela publikoa erakarri. Justu, orain urtebete uste dut, zela, azaban uste dut izan zela, Arriaga Antzokia, Zer eta Arriaga Antzokia bete egin zen, benetan azken gutakaraino, bi euskarazko lanaldiekin bat izan zen, Gabrielen lekua, beti ere Gabriel Esti, baina Gabrielen lekua nahi bat duzue antzez lana, baina bai zentikari eta antzezpena eta argumentua bazegoen, eta gero musika, zer, bertsoak eta bestea. Baina gauza eszeniko potente bat eta antzerkia bazen ere. Eta gero, Hamlet zera Peter eta Arte Drama eta Antzagun konpainien artean sortutako. Bete egin zen eta azte beteko epean, eta Zer eta Arriaga bete egin zen horrekin. Pankreas bera ere zen Txaplin, ez dakit orain bete zen, baina esan beteta, baina polito beteta, orduan, badira gauzak, eta hori hori da, hori kalitatearen gainean, badira gauzak, benetan, erakartzen ditu, erakartzen dutenak, jendeak edo publikoa. Eta ez dakit zer gehiago esan, baina ez beti gaude bat, betiko konpainiak ezagutzen dira, betikoak dira, betetzen dena, kalitatzekoak dena. Beste guztiak hor geratzen dira. Eta izaten ez bere honak, hor eneditzen konbota, adibidez, eta beste batzuk ere. Eta ados nago ez dela zertan bete behar. Gure konpromesua dela euskaraz programatzea eta ados nago, baina baita ere programatzearen aldetik eta bai instituzioak azken finean doanik programatzen dugu edo instituzioak ordaintzen du. Baina, hor, uste dut, buruketa bat egin behar dela eta zaitu behar dela bideak lortzen jendea erakartzeko. Lehena, bizati nahi nituen eta horretan izan da, iragana edo historia, horreintzuko historia bat da ere. Egin gero da begira jarraiz, orden berean Mikeleri zein behar edo ikusten duzun antzerkia, Bilbon antzerkia eutziz gain eratzeko. Baduzu lako Nik ez dakit egingo dut normalean politikoek egiten dutena edo apur bat kamara baten aurrean eta mikrofono baten aurrean egoten direnak eta horrela oso ondo egiten dutena da gauza galdetu eta beste bat erantzun. Nik horrekin argitaratzen naiz, baina oso ondo gelditzen batetik. Eta nik ja esan dudan ez aurretik, ja ez eke dut konentzuna nahi. Baina, gutxiko da. Gauzatxo bat agindu nahi dut apur bat negar egitea, ez dut negar egin nahi, baina bakarrik aipatu bai euskaran zerken ema daukagun gauzatxo bat zutez, eta bat da bai, klaro, gure publiko, gure poltsa dela, dena. Gutxiago eta gainera baizik, eta poltsa horretan daudenak oso ondo egiten dutenak, eskaz, bizkaieran, kriston nazte borraztu, ez? Gero bestaldetik, lotzen lehen kontatu dudan anekdota horrekin, arresto izatearen garrantzia takilian edo horretan, eta guk euskera egiten dugu, beti egiten dugu, etxean, beti pueblo nadie es profeta. Argentina harra baldin bazara eta tortzen bazara ona eta horrela bizita inon bezu. Baina gu beti egiten dugu, coño, aquí, Mikel, sinestek ezan, kafe barri, horre, ez da, jatorra, patxo tamien. Baina, etxekoak, bakizu, Beti sartzen du publizitatea. etxekoak.